Otsailak 28 egun ditu, baina bisurteetan 29. 18 datu bisurtei buruz. Lurrak eguzkiari bira emateko 365 egun eta 6 ordu behar ditu. Horregatik 4 urtean behin 24 ordu gehitu behar dira. Aintzinako Erroman jada konturatu ziren honetaz, eta Julio Cesarre Juliotar egutegia sortu zuen, otsailaren 24a bi aldiz egitea eskatzen zuena. Hala ere, kalkulua ez da guzti zehatza, eta 400 urtean behin 3 egun gehiago genituen udaberriaren hasieraren data aldatuz. 16. mendean egutegi gregorianoa sortu zen, geroztik 100en multiplo diren urteen artean, soilik 400en multiploak dira bizurte. Horrenbestez, 1900 eta 2100, naiz eta launakako txandan egon, ez dira bizurte, baina 2000. Urtea bai izan zen. Ilargiaren arabera eraiki diren egutegietan ere hilabete gehigarriak sartu ohi dira, luzera aldakorra dutenak. Otsailaren 29an jaio direnek aurreko egunean ospatu ohi dute euren urtebetetzea, baina Hong Kongen legez martxoaren batean betetzen dituzte urteak. Suedian 1712an bi egun gehitu zituzten, lehenengo aldiz historian otsailaren 30a eguna sortuz.